Bueno, oraingo astean ez dugu ligarik euki, ez dugu realik euki, baina gure jokalariak beraien selekzioekin joan dira. Lasaitasuna eduki dugu, baina, bueno, erdipurdi. Beraiek ez dute Ez. merezi zuten deskantzua izan, orduan komentatuko dugu nola joan zaien oraingo astea. Realeko bederatzi jokalariek jokatute beraien selekzioekin asteburu honetan. Bueno, Dani Diaz ere kontau dugu. Bai, ez, Bai. oraindik ez du debuta egin lehenengo taldearekin, baina sartzen dugu gure analisi txiki honetan. Bai, eta azkenengo deialdietan ere, hainbat aldiz, junda Bai. 19 urte azpiko Espainiako selekzioakin, Jon Martinekin batera. Bai, Az azkenean... gaitezke beraiekin. Bai, ez da raroa esatea Jon Martinek gola sartu duela beste gelditutako jokaldi batean, eta, bueno, notiziona berarentzat konfiantza emango diolako, baina ez zaigu arraro egiten, ze jada demostratu du nahiko Bai. gaitasun duela, ez? Bai, Baloi horiek, Realakin askotan sartu du gola. bai, batez ere beheko kategorietan, oraindik lehenengo Bai. taldean ez dugu ikusi indargune hori. Baina buruz, ikusi dugu oso ondo dixela. Mhm. Gero bestetik, 21 urte azpiko Espainiako selekzioarekin, Beñat Turrientes. Bai, eta kasu hau nahiko arraroa da, ze Realean azken aldian ez da ari aukera asko izaten, baina 21 azpiko selekzioan kapitaina da, Bai, Santi Deniak ordu fijotzat hartuta. Bai, Eta, bueno, bentsat, berak jolastia ere, albiste hona da, ze gutxienez ari da ritmoa hartzen, eta bere adineko jokalariekin, maila berreskuratzen. lehenengo partida horretan Txekiaren aurka 2-2ko emaitza lortu zuen Espainiako selekzioak, eta Alemaniaren aurka falta zaio partida bat, 55 minutu jokatu zuen lehenengo partidan, eta ikusiko dugu ea bigarrenean aukera ematen dion Santi Deniak. Ondoren... Nagusisekin gatoz. Bai, orain ja nagusiekin, gazen pixka bat urrutira, azteko Takefusa Kubo. Oso partida ona egin zuen lehengo Bahreinen egunean, kontra, bai. gola eta asistentzia. Eta postu berri batian. Edo, bueno, behintzat realian, ez diogu ikusten postu horretan, media punta bezala. Bai, Realean ikusi izan dugu Sorlozekin batera erronboaren puntan jokatzen, Hori da. baina agian aurrelariaren atzetik oraindik ez dugu ikusi, beti eskerregalean edo eskuinegalean ikusi dugu, eta interesgarria izan alda Imanolek aukera hori ematea, ez? Bai, batez ere Japoniarrari. ikustia kubo entxufauta dagoala, eta guretzat kubo oso garantzitsua da. Ze, bueno, hortik dauz estadistikak, baina, bueno, irakurri nuan ere, eta zuzurazki ere, kubok gola sartzen duenean, Bai. realak puntuak lortzen dituela. Beti. Orduan, kubo entxufauta eukitzia, beti berri ona da. Bai, oso garrantzitsua da, eta nik uste dut konfiantza emango diola partida honek, gainera Japonia mundialera, urrengo urteko mundialera sailkatu den lehenengo taldea da, eta beste partida bat dauka aurretik bihar eguardiko 11:00, bueno, goizeko 11:00, Bai. Arabia Sauditaren aurka bigarrena, pixka bat urruti harrapatzen gaituena ere, horri Oskarson da. Bai, lehenengo aldiz selekzioko kapitaina izan da gainera, eta honentzat ere, asteburu gozoa izan zen, ez? 2 gol, Kosovoren aurkako partietan, baina albiste txarrak Islandiarentzat, Muritxik 3 gol sartu zitxun, eta hortaz, Islandia, bere kuadrotik kanpo geratu zen, eta ez zuan aurrera egin. Bai, alde horretatik ez da pozik egongo Realeko aurrelaria, baina esan zuen bere karrerako momentu garrantzitsuenean dagoela. Eta hemen beste debate txiki bat iriki zen, eta izan zen, Twitterera sartzen zera, eta komentario guztia dira, Realetik irteten dira eta golak sartzen hasten dituzte, dira. ja, bai. Bueno, hori ez da horrela, baina... Ez azkenean, bueno, selekzio bakoitzak bere jokatzeko estiloa du, bere, gainera, aipatzekoa da, selekzio gehienetan jokalari oso honetaz inguratuta dauzela. Eta Realean ere bai. Realean ere bai, baina... Agian
ekipoaren sentsazioak, ekipoaren dinamikak ere asko egiten du, eta alde horretatik normala da guztiak ez sartzea golak, ez? Hirugarrenik, Gure kaixerra. Bai, beste jokalari titular bat, Nayef Aguer, Nigeren aurka bat eta bi irabazi zuen Marokoko selekzioak eta partida osoa jokatu zuen Realeko defentsak. Tiro bat eman zion Zutoinari, tiro oso ona. Eskerrarekin, ez? Gainera. Bai, areatik kanpo, eta ikusten dugu oso animauta dagoela, eta ea Realakin estreinatzen da. Bai, oraindik ez dugu ikusi Agerden gaitasun hori, ez? Bestetik, aipatzeko, bihar gauean beste partida bat izango duela Marokoko selekzioak Tanzanianen aurka, ikusiko dugu Agerdek 90 minutu edo 180 jokatzen dituen geldialdi honetan, eta beste aldetik, Jon Mikel Aranburu, agian bidai, Kugorena bidai luzeagoa da, baina... Bai, ez zuen jokatu lehenengo partidan, Ekuadorren aurka, eta alde horretatik notizia ona, ez, Realaren bai, bidaiaz aparte ere, jolastia ere, doble ez. Bai, eta gainera, oso... Ez dakit nola esan, baina oso zaila iruditzen zaizkit partida horiek, azkenean ordu asko dira hegazkinean, denbora gutxi deskantzatzeko... Hango ordutegira adaptatzea ere. Hori da, guztiak eragiten du, ez? Bere urrengo partida azkenean du, Peruren kontra, eta, jolastu eskero, bueltauko da zubietara, ostiralean, segurazki. Bai, ez, ostiral goizean agian helduko da, edo ostegun arratzaldean. Larun bat goizean, ordu bisetan, ja partida. Hau da. Ikusiko dugu, segurazki ez du jolastuko Valladoliden kontra, edo minutu gutxi eukiko ditu. Normalena da, aritzek postu hori hartzea, edo ikusi dezakegu beste jokalarien bat, Odriozola, Ruperez, ikusiko dugu... Bai, Odriozola berriro ere minduta dau. Bai, orduan, ostegunean hitz egingo dugu horretaz, eta azkenik, Espainiako selekzioarekin joan diren jokalariak daukagu. Mikel Oyarzabal, Martin Zubimendi eta Alex Remiro. Hoietatik bi oso protagonistak, atzo. Bai, Realarentzat berri txarra da, Zubimendi guztira 200 minutu jokatu dituela. Baina Rodriren lesioarekin, are gehiago, ez da beste pertsona bat postu horretan jokatu alduena. Eta gainera, Luis de la Fuentek konfiantza asko ematen dio Martini, berarekin izan du lehenago ere, eta orduan normala da hainbeste minutu jokatzea. Postu horretan, munduko mailan 3 jokalari bakarrik alditzu aipatu. Rodri, Declan Rice eta Zubimendi. Bai, eta horreko ondo hitz egiten du, bai, Zubietan eindako lanaz, eta, Zubimendi jokalari moduan ere. Baina atzo, partidak protagonista bakarra izan zuen, eta izan zen Mikel Oyarzabal. Eibartarra, bai, zurrumurru handia sortu zuen bere, 11koan egotea Mikel, eta, hago nahikotxo isildu zituen, 2 gol sartu zituen, eta beste bat... Eta datu bat ekarri dut. Datu bat ekarri duzu? Datu bat ekarri dut, goizera ekarri dudana. Luis de la Fuentesen etapan, gol gehien sartu dituan jokalaria, Mikel Oyarzabal izan da, 9 golekin, ustot diazela, 23 edo 24 partietan. Asko da, 9 gol. Gol gehien sartu dituan jokalaria. Nik beste datu bat ekarriko dut, atzo gauean Twitterren irakurri nuena, eta alde batetik barregarria iruditzen zait komikoa, baina beste batetik agian kezkagarria. Da, 2024ko urtarrietik Mikel Oyarzabalek gol gehiago sartu dituela Espainiako selekzioarekin, Realarekin ligan baino. Kezkagarria. Kezkagarria eta agian hemendik 2 ondorio atera ditzazkegu. Alde batetik, Oyarzabal aurrelari puntan jolastean ondo itxen duala, eta igual agian realian bakarrik duen arazo bat dala. Eta bestetik, Luis de la Fuententzat fijo bat dala. Bai, hori nik uste ez dela aldatuko, Luis de la Fuentek orain arte eraman badu, hemendik aurrera ere... Bai, eta azken deialdietan
talde berdina edo itxa berdina eruan du, aldaketa gitxiekin. Orduan, segurazki, ekainean edo uztailan, segurazki berriro ere ikusiko dugu. Bai, dirudienez gure Realeko 3 jokalariak Nations Leagueko Final Four horretan egongo dira, ekainean jokatuko da Alemanian, eta aipatzeko ere azkenik Remirok ez dituela aukerarik izan. Bi atezain oso onditxu, alde batetik Unai Simon eta bestetik David Raya. Hortaz, guretzat, ona. Bai, alik eta gutxien jokatzea, alik eta gutxien kantzatzea, eta listo, ez? Eta mentalki, lasai egotia. Hori da. Onarte gaurkua, ez? Bai, ostegunean etorriko gara berri hori, jada ligan begira bat jarrita, eta placer bat izan da. Bai, datorrenerako prest. Hori da.